Egunon guztiori, egunon udalak eragile, kontseiluak eta Eusko Jaurlaritzako Hizkuntza Politika Sailburutzak lankidetzan antolatu dugun jardunaldiari, jardunaldiaren bigarren egunera iritsi gera, dakizuen bezala udal legea da gure abiapuntua eta horren inguru marian sortzen ari garen gogoeta, aukeren azterketa eta praktika honen bilaketa baten gabiltza jardunaldi honen bitartez. Atzoko egunean araudiari begiratu genion, praktika honei begiratu genien, udaletako ordezkaritzak ere izan genituen, mankomunitatetakoak ere bai, eta bigarren egun honetan ere berdin jarraituko dugu, honetan sakonduz, eta lehenengo egitekoa nahi izan duguna da berriz ere araudiari begira jarriz, horretan aditua den pertsona bat gonbidatzea. Gurekin eman daukagu Iñaki Agirre Azkuenaga, egunon, eta ongi etorri gure gana. Dakizuen bezala, Euskal Autonomia Erkidegoan berrikuntzak izan ditugu, araudian bertan, bai apirilaren 7ko Euskadiko toki erakundei buruzko 2016 legearen bidez, eta baita, 1979/2019 Euskadiko toki erakundeen hizkuntza ofizialen erabilera instituzionala, eta administratiboa normalizatzeari buruzko 1979/2019 dekretuaren bidez. Dekretu horren 3. kapituluko 2. atalean lan hizkuntzari buruzko elementua agertzen da eta bereziki horretan sakonduko duzu Iñaki. Araudiari begira jarri nahi dugu lehen hitzaldi hau eta horretan Iñaki aurkeztuko zaitut. 1987-tik zuzenbide administratiboko katedraduna zara Euskal Herriko Unibertsitatean. Donostiako zuzenbide fakultatean, eta baita abokatu du lanak ere egiten dituzu. Zuzenbideko hainbat arlotan argitaratu ditu Iñakik lanak, konstituzionalean, Europako batasunekoan, autonomiakoan, toki eta lokalekoan, hirigintzakoan, segurtasunekoan, funtzio publikokoan, kontentziosoan, kirolekoan, teknologia berrietakoan, zenbat arlotan Iñaki, eta baita hizkuntza ordenazio juridikoan ere. Azken alor honetan, bere zure liburuen artean daude diversidad y convivencia lingüística, dimensión europea, nacional y claves jurídicas para la normalización del euskera. 2003 argitaratua. Halaber, la administración de justicia en un estado plurilingüe, cuadernos de derecho judicial en argitaratua 2000 urtean. Eta baita, 1986-ko la planificación lingüística en las administraciones públicas, edo 2004-ko la convivencia lingüística en la diversidad. Hizkuntza lorrean ere, dozenak artikulu didatzi dituzu euskaraz, azken 40 urte hauetan. Eta hauen artean aipatu nahi ditut hauek, zenbait gogo eta hizkuntzen ofizialtasunaz eta hauek jakiteko obligazioaz, ikuspegi juridiko batetik euskararen ahuleziak gainegituran, hizkuntzen geroa Europar batasunean, eta administrazio forala eta lokalaren ezaugarriak euskararen normalizazio bidean. Eta gaztelerazko bi aipatzearren, el euskara diskrimina al castellano a juicio del Tribunal Supremo, la igualdad jurídica efectiva de bate, bata, eta bestea, 2 autos como paradigma de la ideología judicial sobre el euskera. 11 lan, eta 11 jakintza Iñaki, zure da hitza. Bale, ba, eskerrik asko. Ikusten duzuen bezala ze, nahiko sarra naiz, orain jakinerazi didate 14. trienio eman didatela unibertsitatean, horrekin biderkatu 14, 42 urte daramazkia lanean unibertsitatean bakarrik, ez da? 1979-tik alegia konstituzioa onartu zen, estatutoa onartu zen garai horretan, eta ordutik ba, euskararen gaiari buruz tokatzen zait gaur hitz egitea. Eta zer esango dizuet, ba, 40 urtetan, zorionez, gauzak asko aldatu direla. Asko eta onerako, gauzak gehienak, baina
Baita ere begiratzen badituzu hor kurrikulum txiki batetan bi titulu jarri ditut erderaz, bi artikulunak eta gaiak berdintzu jarraitzen dute. Arlo batzutan, ez da? Diskriminazioa zertan dagoen eta epaitegietan esaten digute diskriminazioa gehien bat euskerak sortzen duela, ni nahiko nuke hemen hildoa eduki, ez da? Ez dakit hor desagertu egin da, baina gehien bat zertaz hitz egingo dudan jakiteko, ez da? Eta baitere arau berriak onartu dira zorionez, esan diguten bezala ze, 2016an, 2019an, 2020an, bai? Eta hori buruz gehien bat hitz egin nahi nuke, baina baitere nondik gatozen, nahiko nizueke aipatu, ez da? Nik hor jartzen dizuet aurkibidea artikulu batena argitaratutakoa orain 25 urte. Eta gaiak ez dira aldatu. Da, artikulu hori hartzen baduzu aurkibidea, gaiak berdintzoak dira orain eta orain 25 urte. Bakarrik nik esaten duen orain 25 urte, etorkizunari begira udal legearen euskeraren atala. Bai? Hori zorionez, 20 urte ondoren onartu zen 2016an. Bai? 2016an. Claro, nire ikuspuntutik zer esango nizueke, nik ez nuen ez dudana ulertzen 2021ean, 2016 arte itxoin behar izatea, nun atxo Galiziako representante bat eduki zenuten Alba Nogueirak, eta Galizian lege berbera, edukin berberarekin 1988an onartu zen. Eta Katalunian ere 1983an, gure erkidegoan 2016an. Bale, horrekin zer esan nahi dizuet. Nik nondik gatozen aipatuko banu, gero, arazoak gure erkidegoan non sortzen dira, ba, euskararen legearen 83 artikuluarekin. Euskararen legea dakizute 1982koa dela. Bai, hemen gehien bat esan didatenez juristarik ez dago, nik gai juridikoetan gehiago sakonduko dut nahi izan ezkero, baina gehien bat udal langilea zarete eta euskararen teknikariak esan didatenez. Orduan, zuentzako egokituko dut nire itzaldia, baina gero, noski, edo zein gaietan prenengo sakontzeko. Orduan, nondik gatozen, ba, hor dago arazoa. Auzitegi konstituzionalak 83 artikulu hori, ba, esan zuela inkonstituzionala zela. Inkonstituzionala zela argudiatu zuen, esan ez, hemen ez dagoela obligaziorik euskera jakiteko argudiatuz. Eta 83 konstituzioaren 3. artikuluaren aurka zihoala. Artikulu berbera dago Katalunian edo artikulu berbera dago Galizian edo artikulu berbera orain dago 2016ko legean. Bai, beste modu batez erredaktatuz, azpimarratuz diskriminaziorik ezin dala egon, baina edukin berdintsua. Geroztik, ba, udaletan zuek dakizuten bezala ze, pilak ordenantza onartu dira, eta auzitegietan batzutan, bueno, nork errekurritzen zuen, estatuko abogatuak, noski. Estatuko abogatua izan da nolabait gazteleraz esango genukeen Kanzerberoa euskararen aurkako neurriak nolabait bultzatuz. Orain zorionez estatuko abogatuak ja ez du elegiten ezer. Orain gero ikusiko dugunez, hor 4. puntuan 5 daukagu Kanzerbero bezala, ez da? Eta horrek errekurritu du dekretua 2019koa. Alere, bueltatuz lehenengo puntora, niri 2006an Azpeitiko udaletxeak eskatu zidan hortz denantza bat egizazu, eta euskeraren erabilpena udaletxean bultzatzen dugun edo arautzen dugun. Dakizute, Azpeitiko udaletxe ez dakitemen ordezkaririk dagoen, edo euskarazko teknikaria. Euskara teknikaria. Dago, bueno, ordan ezagutzen gera garai hartatik, eta noski, nik beti defendatu dut, haizu, posible dena Katalunian, posible dena Galizian,
ezin du eragozpen konstituzionalik eduki ez da ere gure erkidegoan. Beti, errespetatu behar dena da gaztelania erabili nahi duten eskubideak. Punto. Hortik aurrera, euskerak balio juridiko osoa dauka eta eraginkortasun osoa dauka, berez, ezin degon inongo arazorik euskera erabiltzeko. Beti ere, muga diskriminazio esan dago. Vale? Egin genuen ordenantza eta auzitegietan aurkatu zigun estatuko abogatuak. Baina gero daukagu beste kanzerbero bat. Eta zein da beste kanzerderoa? Bat dira epaitegiak. Nik hor, bosgarren puntu bezala, aipatu dizuet eta baita ere zuek segurazki ez duzuelako ezagutzen, jarri dizuet Kataluniako estatutuak esaten duena, berriz, hogeita mairugarren artikuloan, eta zuek irakur dezakezue hor, eta gero eundabian, gero jarraitzen du, horri horrek jarraitzen du, eta eundabian, ez da? Jarraitzen adezu? Bai. Justo, zuek ikusezazuen, gero etxean ere, hau irakur dezakezue, zeni seguru nago, zuek usten duzuela, nire ikasleak bezala ze, euskera ezin dela exigitu epaiei, eta justo kontrakoa da, hau da, zuek Kataluniako estatutu irakurtzen baduzue, ba, hor ikusiko duzu ez zehazmea zer esaten den lege organiko batetan. Nik ez dut sinesten, atzo esaten nion Inigori, ez da, Inigok hitz egin zizuen, eta Inigok horregon da estatutuaren erredakzioan, eta oraindik parlamentuan badago, eta nik zer esango dizuet, estatutua hobetu liteke, baina hizkuntza lorrean bakarrik, nik bihar bertan, artikulu hauek sartuko nituzke estatutuan, ez da? Eta ikusiko duzu artikulu horietan zer esaten da. Ze hor dago klabea baita. Euskaldun batek nola ikusten du diskriminazio esa, eta euskara ez dakien norbaitek nola ikusten du diskriminazio esa. Eta hor, orain, lehenengo horrira pasatzen bagera, ze hor daukazute, eta hor jarri dizuet literalki zer esaten duen, ez da? Eta hori, Auzitegi Konstituzionalak ontzat eman du baita. Eta ontzat eman badu Katalunian, hemen ere konstituzioan ezin da egon arazoa. Oda, konstituzioa berbera da toki batetan zein bestean. Hor, hirugarren puntuan daukazute hor, diskriminazioa esa muina edo klabe bakarra. Bale? Hor dago. Baina, karo, diskriminazioa batzuk modu batera ulertze dute eta besteak beste modu batera. Bueltatuz Azpeitiko ordenantzara. Ba, bueno, hor, arautu zen, eta Azpeitiko ordenantzak zer esaten du. Ba, orain, legeak eta dekretuak esaten dutena, bakarrik 15 urte lehenago. 15 urte lehenago lege hau egongo balitz, eta orain 25 urte legea egongo balitz, eman den jurisprudentzia guztia, azken urteetan, ezin ziteken eman. Zergaitik, Azpeitiko udaletxeko ordenantza, zergaitik esan ziguten ez zela legezkoa. Argudiatuz, euskararen legeak, eskuduntzak normalizazioan Jaurlaritzari ematen ziola. Eta udaletxeak ez zeukatela eskuduntzarik euskararen normalizazioa bultzatzeko. Hori izan zen argudioa. Bale? Txarrago oraindik, txarrago, eta hori nahi dizuet aipatu, norbaitek nahiko balu baita. Jaurlaritzak egin zuen txosten batetan ni nire papera begiratuz, 2009koa eta ordenantzako karpeta atara dut, eta zer aurkitu dut, txosten bat, Eusko Jaurlaritzarena, bale? Hizkuntz politikaren idazkaritzako txostena baita, 2009koa, gauza berbera esan ez, bale? Jero, hori penagarria da, ulertzen didazue, ezatea udaletxea, ez daukatela eskumena, sinaturik dago, begiratu, bertako abogatu baten, ja, suposatzen dut, han egongo dela, hemen ez dutuzten egongo denik, Oskar, arakizten, Oskar. Jarraitzen duanek? Ez. Ez du jarraitzen, bale. Oskar Azkona Garzia. Bale, baina berdin da, nik izena aipatu ere ez dut nahi. Zesoritzarrez, ia, zuek lege gizonak ez bazarete, segurazki araua daukazute buruan, baina ez duzuet desberdintzen legea eta dekretu artean. Eta orain, bigarren puntora pasatuko naiz. Eta bigarren puntoan, garrantzitsua ez da dekretua ezek eta da legea. Legea. Epaile batek legea ez baian jar dezake, baina Auzitegi Konstituzionalera bidali behar du. Dekretua
berak zuzenean deusestu dezake edo ez aplikatu baita. Ez dago derrigortuta aplikatzeko usten badu konstituzioen aurkakoa dela. Bale? Gero ikusiko dugu Irungo kasua hor laugarren puntoan, eta horrek zer esan nahi du. Hemen, beti eman direnean epaiak euskararen aurka zen legetan oinarrituta eman dira, azkenengo 40 urteetan. Bueno, eman dira, konstituzioa 34. Artikulua aplikatuz, eta baita, euskararen legean oinarrituz. Zergaitik, euskararen legeak esaten duela erregla orokorra, ba, hizkuntza biak erabiliko direla. Bale? Eta hizkuntza bat erabiltzen denean, naiz eta balio osoa eduki, hizkuntza hori euskara bada, ze gaztelania baldin bada, ez da ikusten diskriminazioa, bai euskara ikusten bada tartean, eta euskara bakarrik, orduan diskriminazioa ikusten dute batzuk. Bai? Baitere, esan behar dizuet, 80. Hamarkadan zemen, ia denok, gaztea zarete, do 80. Hamarkadan lanean ez zineten. Eta 80. Hamarkadan, jurisprudentzia, adibidez, hor aipatu duen, aipatu duten lan bat, 84. Lehenengo sententziak, auzitegi gorenak emandako lehenengo sententziak. 83, 84, 85. Zer deklaratzen zuten inkonstituzionala? Ba, inkonstituzionala deklaratzen zuten 0,01 meritu gisa baloratzea oposaketa batetan. Hau da, euskera ezin zen baloratu. Hori aldatu zen 86. Auzitegi konstituzionala batik. Exigentzia jartzea, hori inundik inora, ezen posible 80. Hamarkadan. Hori aldatu zen 91. Urtean. Bai? Eta hortik aurrera onartu zen funtzio publikoko legea, eta hor hizkuntz planifikazioa, eta hizkuntz eskakizunak, eta prezeptibidadea, eta hori guztia zuek denok dakizutena etorri da. Beste erkidego batzutan, Katalunian adibidez, bertako funtzio publikoko legeak, esaten du, haizu, funtzionario guztiak eta personal guztiak jakintza maila bat eduki behar duela. Ez daude hizkuntza eskakizunik, baizik eta denek jakin behar dute, baita ere Galizian. Gurean, nola errealitate soziolinguistikora nola bait egokitu behar garen, ba, plangintza bat eginda eta hizkuntza eskakizuna daude eta prezeptibidade datak daude. Bueno, hori guztia, hemengo legegilaren arauketa izan da. Etorkizunari begira nik zer esaten dizuet garbitarge. Etorkizunari begira, badago sententzia bat, eta bi sententzia auzitegi konstituzionalarenak, inoiz ez direnak aipatzen. Oso garrantzitsuak, eta 83koak direnak. Ia 38 urte eman direnak, eta nik bai horiek aipatu nahi dizkizuet. Eta sententzia horietan zer esaten da. Eta hitzez hitz irakurriko dizuet, ze inoiz ez dira aipatzen, baina horietan esaten dena da. Estatutoa eta konstituzioa irakurri ondoren, edo aipatuz, konstituzioko 3. Artikuloa lehenbizi aipatzen da auzitegi konstituzionalak, eta esaten du, el Estado en su conjunto, incluidas las comunidades autónomas, tiene, hitzez hitz, el deber constitucional de asegurar el conocimiento tanto del castellano como de la lengua propia de la comunidad, que tiene carácter de lengua oficial. Una regulación de los horarios mínimos que no permita una enseñanza eficaz de ambas lenguas incumpliría este deber constitucional. Hau, bi epaietan daukazute esana. Ematen dizuete referentzia, da 87/1983 eta 88/1983. Alegia, etorkizunari begira. Etorkizunari begira, gure erkidego autonomoan, eta hau 83an esan da dago, ez da? Hemen
dagoen jente gehienak suposatzen dut euskeraz ikasi duela edo aukera eduki duela eta derrigorrez ikasi duela euskeraz. Hau da, hemen konstituzio auzitegiak aipatzen du el deber constitucional, el Estado y las comunidades autónomas de asegurar tanto el conocimiento del castellano como de la lengua cooficial. Alegia, gaztelania nola ikasten du espainiar batek? Nola ikasten du? Ba, hizkuntzaren bitartez. Eta hizkuntza ofizialak gauza berbera. Hizkuntzaren bitartez. Eta are gehiago, dago el deber constitucional de enseñar eficazmente las lenguas oficiales. Dale. Orduan, ia, 40 urte baino gutxiago daukan, edo 45, edo 50, edo 50, baino gutxiago duten ikasleak daukate el deber constitucional hemen ikasi badute ala ez. Zor dago funtsean, atxean baita, jurisprudentzian eztabaidatzen duguna. Alegia, el deber constitucional zer dago gaztelania jakiteko, bale? Konstituzioak ezartzen duelako, baina hori nola gauzatzen da hezkuntzaren bitartez. Eta hezkuntza bat ofiziala den eremuetan, hezkuntzaren bitartez gauza bera, deber konstituzional berbera dago. Eta orduan, antzeman liteke norbaitek ikasi badu erkidego autonomo batetan nun bi hizkuntza ofizial daudela, hizkuntza biak dakizkela, ba, presunzio hori eduki beharra dago. Eta horri oso garrantzitsua da baita ere, gero ikusiko dugun diskriminazio esan eta jakin beharraren obligazioan. Ze batzuk usten dute bakarrik obligazio existitzen dela hizkuntza batekiko. Eta obligazioa bodere publikoak ongi egiten badute bere lana, bi hizkuntza ofizialekiko dago. Vale? Eta orain sartuz toki legean, toki erakundei buruzko legean, 2016koan, eta dekretuan. Zer esaten da lege eta dekretu horretan? Zuek ezagutzen duzu. Garrantzitsua esaten dizuet legea dela. Ia, legea hori bultzatzu zuten bi pertsonen, izenak aipatuko dizkizuet, ze beraiek oso ongi ulertzen zuten gaia hori. Zer, niri pena ematen dit askotan, borondate izugarri ona dagoela, bai ez badira ulertzen arazoak, ez dira erantzun egokiak ematen. Eta bi pertsona horiek dira, bat, irakaslea zuzenbide administratiboko Deustuko Unibertsitatean, bai zuek politiko bezala ezagutzen duzue, bai berak auzitegitan defendatu du euskera, eta bera, justo, momentu horretan, kontseilaria zen. Orain, baita ere kontseilaria da, eta lehendakari ordea, da Josu Erkoreka. Josu Erkoreka gai hauek ezagutzen ditu, orain 40 urte nik bezala ze. Zelanean egon da, gai hauetan, auzitegitan, letratu bezala Eusko Jaurlaritzarena, ba, 80. hamarkadan, 80. hamarkadak. Eta berak oso garbi ikusi zuen, aizu, hori legean aurreikusi behar da, eta legean arautu behar da. Beste persona da, bere bizelendakaria, eta da Peru Bazako, ja, jubilatuta dagoena, baina berak ere gai hau oso ongi ezagutzen zuen. Lehenago egon izan balira, Jaurlaritzan lehenago egingo zuten, baina niri hizkuntz politikako idazkariak, joan nintzenean, esan ezaizu, hau legez arautu behar da, 2006. Azpeitiko ordenantza onartu nahi genuenean. Ezaten nion, aizu, hau legez, lege babesa behar du, auzitegitan arazorik edukiez dezagun, zer erantzuten zidan, garai hartako hizkuntz politikako idazkariak. Noski, ezen jurista, borondate guzti ona, gaia suposatzen dut ulertzen zuela, baina zer esaten zean, esan momentua. Ez, orain, ez da momentua. Inoiz ez da momentua. Ulertzen duzue. Askotan, ez badira gaiak serioski hartzen, nik garbi esaten dizuet, serioski gai hauek ez dira hartun. Serioski gai hauek nori afektatzen diote. Udal euskaldunei. Udal gehienetan euskera eta gure realitatean euskera ofiziala da, baina bere ez.
ofiziala dela, euskalduno bakarrik defendatzen dugu. Niri gaur bertan, etorri naiz, ona, Miramar Jauregira. Eta ez nekien zeatetik sartu, ez da, beste atera joan naiz. Eta lehenengo hitza bertako seguritate pribatuko pertsonak nola usten duzu egin didala. Gaztelaniaz eta segurazki euskera ere ez daki. Hoietako gai bat, arautzen da dekretuan eta esaten da kontratazioan, nik kontratatu behar badut, seguritate pribatua, nik esar dezaket. Azpeitin adibidez, inongo zalantzari gabe, esar dezaket euskerazko klausula, bale? Zer esango dit enpresa horrek? Enpresa horrek esango dit ez daukat, bai? Baina, bueno, ba, beharrezkoa da. Eta legezkoa da, ordezkatzen dituenak langile publiko bat, nahiz eta enpresa pribatu bat izan, kontratazioan, nik esardieza joket, euskeraz eman behar duela baita ere lana eta zerbitzua. Hori, arrotxe egiten zaigu oraindik, baina hori aspalditik dago aurrikusita legeetan. Bale? Arazoa gure gizartean zein da? Gure gizartean da benetan teorian hizkuntza bat daukagula ofiziala dena, baina praktikan ofiziala non den? Ba, benetan errealitate soziolinguistikoa ba, euskalduna den eremuetan. Bai, hori da, gero eta toki gehiagoetan. Baina toki horietan gutxienez, eremu guztietan gaztelania erabiltzen den bezalaxe eta ofizialtasun berdinarekin euskera erabiliteke. Hor ez dago inongo zalantzarik eta orain legeak horrela aurreikusten du. Arazoa zein da, gero ikusiko dugun bezalaxe laugarren puntuan. Agian zuen txatez ezaguna da, baina Boxek elegin egin du dekretu hori, ez da? Da dekretu horretan zehazmeatz aipatzen dira neurri hauek. Ia, esan dizuet, dekretu eta legea. Nik gaur bertan, parlamentari banintz, bai? Neurri asko dekretuan aurreikusten direnak nora eramango nituzke. Legera. Zer legean dagoena auzitegitan ezin da eztabaidatu. Eta oso garrantzitsua da desberdinketa hau ulertzea. Legea auzitegiak derrigorrez aplikatu behar dute. Dekretua beraiek erabakitzen dute aplikatu ala ez. Bale? Eta orduan dekretuan esartzen diren neurri guztiak indarrean daude. Zuek aplikatu egin behar duzue, adibidez kontratasiokoa eta beste hainbat neurri. Eta lan egitea administrazioan euskeraz, guztiz legezkoa da. Ja, babes juridiko osoa daukazute lege horretan eta dekretu horretan. Ez dizuete aplikatuko lehen gertatzen zen bezalaxe, 2016 arte, esanez, euskararen legeak derrigortzen zituela hizkuntza biak erabiltzea. Bai? Orain, euskara bat, adibidez, Azpeitin, zer nik esango dizuet Azpeitin zer egin genuen gero, bale? 2009an, zer egin genuen Azpeitin? Ba, gauza garbi bat eta udaletxe euskaldun gehienetan egin dena. Astu legeak, bai? Nik alkatari esan nion, aizu, hau, barne arautegi batekin egin liteke baita. Ta barne arautegian, hizkuntza ofizial bat baldin bada, lana euskaraz egin liteke. Dena euskeraz egin liteke, bale? Eta ezin gaitu mugatu ezer, boletinera ez baldin badoa, inork ez du arukatuko, eta hori da gertatzen dena, eta Azpeitin lana egiten da euskeraz eremu guztietan. Bai, usten dut horrela dela, ez da? Aspalditik, ordenantza onartu baino lehen eta ordenantza onartu ondoren. Atzo Inigok esaten zidan, gauaz berarekin hitz egin nuenean, zuen kezkak zirela segurtasun juridikoa. Ia, segurtasun juridikoa nire ikaslei esaten diet ez daukagu inongo eremutan.
Bai, nik hirigintzako itzaldia ematen ariko banintz, gauza berbera esango nuke. Edozein zuzenbideko, edozein alorretan, segurtasun juridikoa beti zalantzan dago. Baita ere, Inigori esaten nion, haizu Jaurlaritzari eta Pauleri, Kontseiluari, esan behar zaio, itzaldiak, ia, ondo dago nik ematea eta niri entzutea nahi baduzue. Baina niri orain eztabaidatzen norekin egon nahi izango nuke. Eta ideia da. Begira, nik eztabaidatzen egon nahi nuke, Irungo autoa edo Boxen autoa eman dutenak, Auzitegi Konstituzionalara, erabateko eta aipatzeko euskera erabiltzean diskriminazioa sortzen dela ba gaztelania erabili nahi dutenentzat. Zezuek berez, ulertu beharko zenukete zuzenbidea beti dela erabakitzea interesen arabera. Bai, beti. Eta orduan, hau alor guztietan, ez pentsa hau euskeraren alorrean bakarrik gertatzen dela. Zuek ikusi duzue epaile berberak COVID delakoa, zuek ikusten zenuten neurrietan, eta edozein pertsonak ikusten dituen neurrietan, nolako erabakiak hartu dituzten, ez da? Ba, orduan niri tokatzen zait azaltzea, zuek esarete gehienak zuzenbidean adituak. Bai, baina nik esaten dizuet, begira, legea, arauak baditu, nik esaten dizuet, dena da posible orain, babes horrekin, bale? Baita lehen dena zen posible, ze klabea da hizkuntza bat ofiziala izatea, eta ofiziala denetik balio eta eraginkortasun juridiko osoz erabiliteke, eta hori ez da eztabaidagai, baina arazoa non dator, hirugarren puntu horretan, diskriminazio eza, muina edo klabe bakarra, hor, muina, hor, edo klabe bakarra. Eta hor dago, hau da, juristok, begiratzen dugunean zerbait, edo zein egoera, hizkuntzaren edo zein egoera, auzitegitan, edo defendatu behar dugunean abogatu bezala, zer defendatu behar dugu? Diskriminaziorik ez dala sortzen. Bai? Alderantziz, epaitegitatik, zer aipatzen da? Diskriminazioa dagoela. Nik esan dizuet, 80. hamarkadan, Auzitegi Gorenak esaten zuen, puntuatza 0,0 bat, Ingineri Plaza batetan, euskera, puntuatzagatik, diskriminazioa zela eta inkonstituzionala zela. Hori 86an aldatu zen. Geroztik, esaten ziguten, haizu, diskriminatorioa da norbaiti euskera exigitzea oposaketa batetan. Baita ere hori erantzun genuen, haizu, hemen euskera exigitzen denean gaitasun ezaugarri bezala eskatzen dugu. Bai, gaztelaniaz, kriterio de kapazidad, kapazidad. Dauda, norbaiti exigitzen diogunean medikuntza tituloa diskriminatorioa da, ez, behar du jakintza hori. Eta euskera exigitzen dugunean baita, guk gaitasun hori behar delako lanerako exigitu dezakegu legezko izan dadin. Inori ezin diogu eskatu euskera ez badu behar lanerako. Bale? Baina laneko lana egiteko tresna badu, eskadi esaiokegu, are gehiago, eskatu beharrago daukagu, bai? Eta hizkuntza bat ofiziala denean, nik esaten dizuet, ia, beti gu gaude gure zilborrari begira, gu bakarrik existituko bagina munduan, bai? Eta, ia, hizkuntza bik lurralde berberan toki askotan daude. Eta munduan norma, gehien gertatzen dena da, lurralde berberan bi hizkuntza baino gehiago koexistitzea. Hau zuei agian arrotxa egiten zaizue, baina nik esaten dizuet, edo zein tokitan, edo zein estatutan. Are gehiago, Afrikara basoazte, Asiara basoazte, Ego Amerikara basoazte, bai, bi hizkuntza lurralde berberan daude, baina gero baita, ia, guk beti begiratu behar dugu lurralde garatuak. Eta lurralde garatuei begiratzen badiogu, bi lurralde daude niretzat eredugarri, hiru lurralde.
esango nizueke, eredugarri, nun konbibentzia lurralde berberan bi hizkuntzena da, eta araututa ez dago inongo problemarik, bata Brusela. Brusela zen bi hizkuntza daude, bi hizkuntza. Eta nik abogatu bezala epaitegi batetara joan behar naizenean, ba, demanda segun eta ze hizkuntzatan jartzen dudan, auzitegi batek edo beste batek aztertuko du. Bai, beste bat, Quebec. Quebecen ere bi hizkuntza daude. Eta bi hizkuntza horiek erabildizteke balio juridiko osoarekin. Eta beste hirugarren estatua, baita garatua, Suizan, lau hizkuntza daude, baina badaukazute bertako kantoiak, elebidunak direnak. Eta elebidunak diren kantoietan bi hizkuntzak erabiltzen dira eremu guztietan. Eta gure arazo guztiak, guk izartan ditugun arazo guztiak, hiru estatu horietan dena dute arauturik eta eredugarri dira. Alegia, hemen ez dago arazorik, benetan arazoak bideratzen badira. Arazoak nun daude? Ba, batek ulertzen badu, eta horrela ulertzen zen 80. hamarkadan, 80. hamarkadan, exigitzen zenean euskera, ba, diskriminatoria zela. Katalunian, funtzionario guzti eskatzen zaie, katalanaren maila bat, eta auzitegi konstituzionalak esan zuen, ez dago inongo diskriminazioari kortan. Beharrezkoa da. Gure erkidegoan pixka bat komplikatuagoa da. Baina nik funtzio publikoako legea dena 1989koa da legea. Eh? Ordutik ona 30 urte pasatu dira. Nik orain lege hori berriz erredaktatuk beharko banu, ba, argi eta garbi esango nuke eremu soziolinguistikoetan. Eta hor, neurria jar dezakegu 70%-ean edo, baina hortik gora dauden eremuetan nik funtzionario guztiei eskatuko nieke inongo zalantzarik gabe euskararen jakintza maila bat. Eta hor erreglak nolabait egokitu egin behar ditugu. Plangintza linguistikoak ezin da muga izan euskara exigitzeko, baizik eta ze hizkuntza erabiliko den lan hizkuntza bezala administrazioan. Hizkuntz politikarako idazkaritzan, adibidez Jaurlaritzan, nik ezagutzen dudanetik, hau da, orain 40 urte, esango nuke, ba, langile guztiak euskaldunak dira eta lan hizkuntza euskera da. Bai, baina bai esango dizuet hori ezepzioa dela Eusko Jaurlaritzan. Bai. Baina ez dago zertan izan behar ezepzioa, Azpeitiko udaletxean baita, aspalditik lan hizkuntza euskera da. Hemengo udalerri gehienetan, zen suposatzen dut teknikaria zaretela, eta hain zuzen etorri zaretela teknikariak, ja, ba, udaletxe euskalduneko teknikariak. Zuen udaletxetan lan hizkuntza seguru nago euskera dela, eta funtzionario guzti eskatzen zaiela euskera. Eta inongo arazorik ez dituzuela, arazoak barne arazoak dituzue. Adibidez, funtzionario bat ez bada euskalduna eta sartu zenean ez bazitzaion exigitu euskera. Bale, hori arazo puntual bat izan liteke, baina jubilatuko da eta orduan urrengoari eskatzen zaio eta arazoa bideraturik dago. Arazoak nun daude? Ba, beste udal batzutan, adibidez, hor ikusten dut Lasarteko udaletxeko teknikaria aspalditik baitare lanean azkenengo 40 urteetan edo 30 urteetan administrazio berean, ez da? Baika, hori da. Orduan noiztik ezagutzen gera, ba, aspalditik, ez da? Aspalditik. Orduan hori, nik gogoratzen naiz. Ze kinta berekoa nola ba, Kika Monarriz, nik Kika Monarriz noiz ezagutu nuen. Ba, Euskara teknikari zenean, Tolosako udaletxean, 80. hamarkadan, eta bere arazoa zen puntuatzea edo exigitzea, eta IBAPeko ordezkari esaten zitzaion edo etortzen zitzaion, esan ez, aizu, ezin da egin, hau da, baitere Kanzerbero bezala. Bai, zer, orduan,
Bueno, nik garbi esaten dizuet. Zorionez, 40 urte hauetan, 40 urte hauetan, gauzak zeharo aldatu dira. Zeharo. Oin, arazo berriak ditugu. Baina arazo berriak nolabait ikuspegikoak. Eta hori beti dugiko dugu. Diskriminazioa edo muina, diskriminazio eza da klabe bakarra. Nik nire ikaslei zer esaten diet. Ia, nik ematen ditut masterren adibidez klaseak euskeraz eta gaztelaniaz. Eta zango dizuet, zoritxarrerako, nik euskera zenbat ikasle ditut. 9. Gaztelaniaz, 50. Bale? Hori da niri 2021 garren urtean, ba nola bait ondoratzen dagoena, ez da? Zergaitik, ni dakidalako euskera derrigorrezkoa dela edo zein udaletxetan Gipuzkoan lan egiteko euskerari gabe ez daukate lanik. Gaztelaniaz ikasten dute, bai euskera dakite gehienak. Nik esango nuke ia denak erkidego honetan ikasi badute. Baina euskera ez dakien norbaitek. Euskara ez dakien norbaitek. Zuzenbide ikasten du. Lan egin dezake erkidego autonomoko administrazioan. Eta zuek erantzuna argia duzue. Bai? Zuen udaletxetan. Idazkariari, eskatzen zaio, bai, derrigorrez. Nik ez dut ezagutzen udal bat, nun ez dan derrigorrezkoa Gipuzkoan. Eta Bizkaian ere esango nuke baietz eta Araban auskalo. Bale? Baina diputazioan, lan egin nahi duen norbait. Ni nire ikaslei esan behar diet, haizu, ia, diputazioko kontseiluak. Zuek ze hizkuntzatan usten duzue egiten direla. Dena pentsatzen dute erderaz, baina orain ia 20 urte Gipuzkoako diputazioan euskera da hizkuntza nagusia bertako kontseiluetan eta aktak idazkariak euskeraz jasotzen ditu, baina hori ez da gaur egunekoa. Hau da, hori da gaitasuna baldin badago euskera benetako hizkuntza ofiziala izan liteke, ba, inongo zalantzarik gabe, eta barne lanean, ba, inongo zalantzarik gabe baita. Bale? Eta... Iñaki, baituzu 5 minutuela. 5 minutu, bale. Kalkulatzeko, eh? Bai, ondo bai. Dago hori esatea. Zenik, ideia nagusia, bota nahi nituen ideia nagusiak usten dut bota ditudala. Orain, datorkit, ia, 2 puntu. Irungo kasua, Boxen kasua. Ia, nik paper guztiak hemen ditut. Irungo kasuari buruz, esan zidan Iñigo Katxo, hemen zegoela idazkaria, eta hori, derrigorrez, ba, zuzenbidean aditua da. Ni pertsonalki ez dut ezagutzen, baina usten dut hemen dagoela. Zinegotzia. Zinegotzia. Orduan, Iñigok informazio kerre eman dit. Atxo egon zan, bale, orduan zuzena. Bale. Bueno, zinegotzia ez dakit zuzenbidean aditu izango den, ez den aditu izango. Bale. Baina, Irungo kasuan, ia, nik esaten dizuet, bertako... hau da, gaia sakonki ezagutzen dut, profesionalki baita, eta orduan, zuek nahi baduzuek, gero galdetzen didazue zerbait, bale? Baina gauza, arraro asko daude, baina zuzenbideko arazo bat da, ez da euskerazko arazo bat, zuzenbidezko arazo bat da. Eta lehenengo instantzian, Irungo kasuan, auzitegiak ongi bideratu zuen, gaia esanez, haizu, lanpostu zerrendan, plaza hauek, eta plaza hauetan euskera exigitzen zen, eta esen aurkatu, berez irmoa zen. Beraz, hori ezin dugu aldatu. Hori ez da aurkatu, horrela da. Auzitegi nagusia dator, eta esaten du haizu, hemen aldatzen dut, naiz eta egintza irmoa izan, aldatzen dut. Zuek oso ongi ulertuko duzue baita edozein prozedura administratiboan, oinarriak ez badira, aurkatzen, gero ezin da aurkatu, irmoa da, kontratazioan, subentzio batetan, eta hemen justo alderantzizkoa esan da. Nik esaten dizuet gauza bat. Gero, galdera gehiago nahi badituzue egin, egiten didazue, eta erantzungo dizuet zakon nahi baduzue. Baina,
Niri pena ematen didana, baina pena benetakoa, eh? Telebistan ikustea prentxaurreko bat, nun? Bilduko ordezkaria, Podemoseko ordezkaria, eta Eusko Alderdi Jeltzaiaren ordezkariak parlamentuan egonik, esanez, ba, gaizten dutela epai hori, eta nik momentu berean pentsatzen duen aizu, baina boterea zuek daukazute hori gertatu ez dadin. Hau da, Eusko Legebiltzarrean, gai hori, arautu eskero argi, lege baten bitartez, ez dago epailerik nun kontra egin dezakela. Eta nik momentu berean, ba, horri batetan, bakarrik horri batetan, erredaktantu nuen lege egitasmo bat, baina ez du behar, bos lerro baino gehiago, eta bidalinien ordezkari hoiei. Bai, hau da, musutruk. Baina, oraindik ez dute onartu. Bale? Eta orduan, Inigori galdetzen nio, Natxo, ze, Inigo bai alderdi hoietako batean dago. Noski, nire beste kontaktua baita ez da lehen aipatu dut. Eta orduan, hau da, lehen esan dizuet, 25 urte nik idazten nuen 86an, ez da? Edo 80garren hamarkadan onartu ziren lokal edo tokiko legeak, bai Galizian, bai Katalunian, gurean 2006an onartu da, ez da? Arazo berberak ez gertatzeko lege mailara joan behar dugu. Eta Boxen elegitea, gauza berbera esango dizuet. Nik aurrikusten dut Boxek dekretorren parte haundi batzuk, Boxek ez, Boxeren elegitaren ondorioz, auzitegi nagusiak inkonstituzionaltza joko dituela, ze hori aurrikusten du bere autoan, eta esaten du, ba, diskriminatorioak direla gaztelania erabili nahi duten aurka. Aitzaki bat azpimarratuz, eta aitzaki horretan agian arrazoi dauka, 6.2 artikulari buruz, nahi baduzue gero, sakontzen dut norbaite kuriosidadea baldin badauka. Baina beti, euskararen aurka aitzakiak erabiltzen dira. Lehen, udaletxak ez daukatela eskuduntzarik, diskriminazioa sortzen dela puntu batetan edo. Beti dira aitzakiak, baina fondoan zein da arazoa. Ba, ez da onartzen euskara, hizkuntza ofizial bat dela, balio juridiko eta eraginkortasun juridiko osoa eduki dezakela, eta inongo arazorik gabe erabilitekela. Eta gero bukatzeko, nik esaten duen, 5. puntuan, konklusio gisa. Hor, 2 artikulo ematen dizuet. 23a eta 102a. Kataluniako estatutoak. Eta artikuloietan zer esaten da, gehien bat. Haizu, epaileak bertako hizkuntza ofiziala jakin behar dutela. Ez bakarrik epaileak, notarioak, erregistradoreak, adibidez, Azpeitiko kasora berriz bueltatuz, Azpeitiko zein da problema. Erregistradorea edo notarioa edo epailea, ez direla euskaldunak. Eta hori, konstituzioen aurkakoa da nahi izan eskero eta ongi arautu izan eskero, ze euskaldun batek bere harreman guztietan eta bodere publiko guztiekin eduki behar du aukera bere hizkuntza ofiziala erabiltzeko. Eta euskaldunok niri baita berriz esaten dizuet, pena ematen dit, ze indar gutxi daukagulako, eta benetan oso ahulak gara. Oso ahulak gera. Bai, uzten dugu indar ikaragarri daukagula, eta Jaurlaritzan hizkuntza politikan dagoenak, esango dizuet, zenbat bultzatu behar izan duet, arauagoek onartzeko edo dekretu hori bultzatzeko edo baita ere, begira, Katalunian hizkuntza erabilera eta katalana izan behar dela bertako hizkuntza 83tik daukate. Bai, orain 28 urte daukate onartua. Eusko Jaurlaritzan onartu da urte ontako maietzean. Bai. Orduan hor daude distantziak eta benetan arazoa da ahultasuna. Guk benetan
gizarte bezala ez dugu sinesten hizkuntza ofizial bi dauzkagula. Hemen hizkuntza bat dago eremu guztietan edatua eta gero excepcionalki zuen udaletxetan eta eremu batzutan baita ere euskera erabiltzen da. Baina erabiltzen denen euskera esaten digute auzitegitatik diskriminatorioa dela. Hori noiz aldatuko da. Ia, hori aldatuko da benetan epaile euskaldunak daudenean baita. Bai. Ze zoritxarrez kontenzioso administratiboan, bai, gai hauek epaitzen dituzten epaileak bat bera ere ez da euskalduna. Are gehiago esango dizuet, batzuk ez dira bizi ez ere gure erkidegoan. Bale? Ze hemen Madrien bizi zintezke, abioia hartu eta biegunetan hemen egon zintezke eta gero bueltatu. Eta hor izugarrizko arazoa daukagu, baina arazo horreri, arazo hori baita estatutoaren bitartez bideratu beharra daukagu. Eta artikulu horiek, berberak, nik, baiera, estatutoaren erreforma hor dago, ez da? Eta azken urteetan zuek entzuten duzu eta entzuten duzu. Nik reforma puntuala egingo nuke estatutoarena. Eta hizkuntza lorrean, nik esango nizueke, haizu, artikulu hauek sartu egingo nituzke estatutoan. Ez da behar estatutu guzti aldatu. Eta horregaitik esaten dizuet, artikulu bat egon behar da, jarri eundabia, bigarren, beste horri aldean. Horrek bai arautzen du, baina begira eundabia. Personal judicial y resto del personal al servicio de la Administración de Justicia. Ser exatendo. Los magistrados, jueces, fiscales que ocupen plaza en Cataluña deberán acreditar el conocimiento adecuado y suficiente del catalán para hacer efectivos los derechos lingüísticos de los ciudadanos en la forma tal. El alcance de la ley. Hau bai, azkenengo de la ley bai. Baina de la ley, zuek ikusten duzu, ze ley aipatzen da hor. Ba, lei organika del poder judizial. Hori da legea, baita. Eta lege horrek, gehiengoarekin, ez da behar, gehiengo absolutoarekin, bai, orain, gobernu progresistena daukazute, ez da? Hemengo indar abertxaleak bultzatzen dutena. Ba, bueno, mai gainean noiz bait, jarri beharko litzateke gai hau baita. Hau da, epaitegitan epaileak ez dira euskaldunak, gehien banik esaten dut, nik ez dut eskatuko epaile guztia Katalunian eskatzen den bezala, zebe, esango nuke, Azpeiti batetan, Tolosa batetan, nola ez eskatu hizkuntz eskakizuna derrigorrezkoa bertako epaileari. Ulertzen dira zuen, ze berez, legez, ez legoke. Bukatu da. Denbora batik esan edizut, oso interesgarria. Vale. Bueno, ba, nik bukatu dut, ja, honekin ordua. Bai, usten dut nire mesua oso argia dela. Ez dagoela legez, inongo arazorik, are gehiago, oraindik legeetan, neurri gehiago jarri behar dira, eta han eta nun euskaldun batek ezin duen euskera erabili edo zerbaitik eragozten dion, hori aldatu beharra dago. Esaten dizuet, hau, eske ez da zientzia fikzioa egitea, hau daukazute konstituzio berberarekin eta auzitegi konstituzionaletik pasatu ondoren Kataluniako estatutoan. Bale, eskerrik asko. Primeran, Iñaki, eskerrik asko. Eskerrik asko, Iñaki, zure ekarpen guztiagatik. Uste oso ondo asmatu dezula, ba, araubidean ez jakitunak geran guztiontzat edo gehiengoarentzat azalpenak ematen. Ez dakit arterik hartu genezan galderak egiteko, galdera, bai, bos ba minutu hartuko genituzke, galdera bat edo bi, eri erantzuteko, eh? Hemen eskaera bat. Bueno, Iñakik behin da berriz aipatu du Azpeitiko ordenantza eta datu batzuk eman nahi nituzke pixka bat kokatzeko garaia. 2005an onartu zuen Azpeitiko udalak euskaren ordenantza, eta oso garai politiko berezia zen. Ezkerra Abertzalea legez kanpo zegoen, eta lehendabiziko aldiz, Azpeitiko udalean, PSOE eta PP zeuden. Eusko Alderdi Jeltzalea eta Eusko Alkartasunakin batea. Lau alderdi zeuden garai hartan, eta ordenantza, bueno, gainera kontatuko dizu, eta anekdota gisa, ba, PP-ko zinegotzia Donostiarra zen, erizaina, Donostian bizi zen, eta Azpeitira bialdu zuten, Azpeitiko zerrendetan azaltzen zen,
Eta gero, zinegotzi bakarra izan da parte hartu behar zuen udaletxeko batzorde guztietan. Azpeitiko udalak erabat euskeraz funtzionatzen zuen garai hartan, eta PP-ko zinegotziari adierazi genion ezinezkoa zela berarentzat dena itzultzea. Aurrekontu bat egin genion, eta ez da gizema milioi pezetako zea ateratzen zen, eta bueno, beha konturatu zen, ezinezkoa zela berari dena itzultzea. Orduan, zer egiten zuten, batzordeetan, gainontzeko zinegotziak txandakatu egiten ziren, kontatzeko, bida, ontaz eta ontaz hitz egiten nahi geha, eta egiten zioten laburpena, zinegotziak, eh? Eta gero bai, gero plenoetan jartzen genion itzultzailea, eta itzultzaileak kontatzen zion, zertaz hitz egiten nahi ginen. Bueno, kontua da, ordenantza aurkeztu, eta aho batez onartu zen ordenantza, PP-ko zinegotzi horrek ere, aldeko boto eman zion. Aho batez onartu zen ordenantza hura. 2005-an, 2007-an auzitegi nagusiak, Euskal Erkidegoko auzitegi nagusiak, kontrako epaia eman zuen, ordenantzaren, eta bueno, Iñakik esan duen bezala, argudio nagusia izan zen, udalak ez zeukela eskumenik euskerako kontuetan. Baino errekurtsoa jarri genuen, bueno, Iñakik idatzitako errekurtsoa jarri genuen, Espainiako auzitegi gorenean. Eta gorenetik etorri izan epaia ere aurkako izan zen, baino epaiarek esaten zuen batetik, Azpeitian galarazi egiten zela gaztelaniaz egitea, eta Azpeitian etzegoela askatasunik euskeraz egiteko. Bi argudio horiek azaltzen ziren sententzia hartan. Gero Gipuzkoako batzar nagusiek juntzan Gipuzkoako batzar nagusietara, eta esan zen ordenantza eredugarria zala, eta udalek eskubidea eta beharra zeukatela euskera arautzeko eta bultzatzeko. Eta hori ere PP-ek aldeko boto eman zuen, PSOE-ek ere bai. Aho batez onartu zen hori ere. Eskerrik asko, Patxi. Hemen badago beste ekarpen bat. Edo galdera? Nik ez jakintasunetik, galdera zehatza. Administrazio batek hizkuntzu normalkuntzako teknikari lanpostua bete berbalimadu oposizio bidez, eta gaitegi guztie euskeraz bakarrik zabaldu balimadu, hautagai batek erderaz eskatzeko eskubidea ukatu dezaioke administrazio horrek, edo emanin behar dio eskubide hori. Euskara teknikari lanpostu bateako, hain naiz. Hau galdera erraroen atago, hau da, errealitatea beti gaindit egiten du beti gauzak, baianik, zer esango nizuek, honelako gai batetan. Zentzu komunak esaten digu ez, bai? Zentzu komunak esaten digu bere lanean, euskera behar duela. Baina teknikari batek hori eskatzen badu, eta hizkuntze teknikari batek, eta euskera exigitzen zaion batek, hori eskatzen badu, da hain zuzen adarra nolabait jo nahi diolako administrazioari. Suposatzen dut, hori errealitate baldin bada kasu hori. Zenik ez dakit errealitatezko kasu bat den. Orduan, errealitatezko kasu bat balit, nik politikariari bi erantzun emango nioke, eta esango nioke berak erabakitzeko. Bai, hori da, auzitegi konstituzionalean baita magistratuak, eta zuek normalean ez duzue jakingo, bai, baina magistratuak letratuari exigitzen dio bi sententzia prestatzea. Bat, gauza bat esaten duena eta bestea kontrakoa. Zuzen bidean, zuek pentsatzen duzu beti erabaki bat dagoela. Eta beti esan daiteke gauza bat eta kontra. Eta argudio zoragarriak emanez. Eta nik ere gauza berbera esango dizut kaso honetan. Begira, niri politikari batek, edo teknikari batek, edo zuzeu, galdetzen badidazu hau esango nizuke. Behitu, biak erantzun litezke, bai, kaso honetan. Eta nik argudiatu dezaket, eta erantzun bat emanez, aizu, hemen derrigorrezkoa da hizkuntza hau
jakin beharra dagoela, eta jakin beharra dagoenez gaitasun gisa, bai hau oso garrantzitsua da, kriterio de kapazidad, emeten gaitasuna gaude aztertzen. Eta gaitasun ezaugarri bezala, nora euskera, exigitzen zaizun euskera hizkuntza nahikoa da balio juridiko osoa duelako. Bat, erantzun bat. Baina bigarren erantzun bat ere esango nizuk eta posible dena. Ia, erkidego honetan bi hizkuntza ofizial daude. Herritar orok hizkuntza ofizial batetan harremanak eskatzeko eskubide osoa dauka. Bai, edozein administrazioaren aurrean, bale? Norbaitek, zuetako norbaitek, Guardia Zibilaren aurrean ere, euskaraz, nahi badu zerbait eskatu, itxez, ere idatxiz, eskatzeko eskubide osoa dauka. Nik ere, epaitegitan, hizkuntza biak erabiltzeko eskubidea daukat. Bai, baina, epaiak ez baldin badaki euskaraz, noren esku jarriko dut nik nire eskubidea? Itzultzailearen esku, ulertzen didazue. Ta horrelako kasu batetan baita, nik esango nizuke, aizu, berak, bere hizkuntza, bere hizkuntza eskubidea erabiltzen ari da, eta gaztelaniaz nahi badu eskatu ere, eta dena gaztelaniaz nahi badu, nahiz eta euskera jakin, zemen ez gaude jakintza mailan, eh? Ze hori berdin erantzun ligukete guri, guk gaztelania deno dakigu, bai? Erregla berberarekin, haizu, batzuk gaztelania ematen digute dena, guk euskeraz exigitzeko eskubidea daukagu. Eta horrelako kasu batetan baita, berak gaztelania nahi badu erabili, eta gaztelaniaz eduki dena, eskubide osoa edukiko luke gaztelaniaz eskatzeko dokumentazio guztia. Usten dut, ez dakit, baina nahi baduzu beste soluzio bat, nik bietako zein erabiliko nukeen esango nizuek, que segun eta zuk ze ardura dituzun baita, zemen dena neurtu beharra dago. Bai? Kontu da, alik eta teknikario bena nahi detela hartu, orduan, ja erderaz eskaten bali madit, esaminaitea, nahi duda sartze zait. Bueno, baina, orduan ja beste nabardura bat zartu didazu hemen. Nabardura da, examina zeizkuntzatan egin. Bai? Ez da, eta hemen lehen ez didazu esan. Ez didazu esan, lehen aipatu didazu, oinarriak nik ulertu didotu. Baina, orain beste nabardura bat zartu didazu. Hau da, nik exigitu dezaket hizkuntza batetan egitea examina, eta hor, ja, beste nabardura erabatekoa jartzen didazu. Bai, hau, txosten bateko erantzuna eskatu beharko nizuke. Zezuk txosten bat beharko zenuke baita, eta letratuari txosten bat eskatuko zenioke. Eta nik, orduan, nola justifikatu beharko nuke. Haizu, nik gaitasuna examinaren bitartez. Eta hor, zer esango nizuke, ba, behitu. Eskola diplomatikoan, adibidez, bost hizkuntza eskatzen dute, eta are gehiago ingelesez eskatu dezakete edo eta Txinako enbasadara baldin bazoaz txino dakizula baita frogatu beharra daukazu. Ez da, hizkuntzen arazoa ez da gauza ez arrunta bat, normala da. Eta oposaketetan eskatu daiteke, eta oposaketa zehaz bat agian nik oinarriak jar ditzaket hizkuntza batetan derrigorrez egitea. Eta hor, zuk aipatzen didazun kasuan, nik praktika eta examina pentsatuko nuke nola egin, eta ariketa jarriko nituzke hizkuntza batetan egin behar direla. Ulertzen didazu? Zor, ja, beste nabardura bat jarri didazu bigarren galderako partean, bai? Eta orduan, hor, noski, hau da, da arkitekto bati adibidez. Horrela utziko duenaki, zehir bitzen, txostenarekin, aukera behintzat bada, ez, eskatzeko hizkuntza horretan, eta oso interesgarri izan da hitzaldia, nik uste, eta askorako daukagula, iat beste batean ere gonbidatzen dugun inaki, honetan garatzeko, eta besterik ez esker mila, osando. Eta horretan utziko behintzat, hau berriz eitzuliko izuz.